Nintendo azkenik mugikorretara heldu da, mugikorretan bideojoko bat atera du. Bideojoko bat bera egina, ez Pokemon Go bezala beste konpainia batekin egin zuena, hau Nintendokoa da, eta ez da bestelako aplikazio bat, baizik eta bideojoko bat da. Hori Super Mario Run izan da, eta pasaden 15ean merkaturatu zen iOS-erako, momentuz Android-erako ez dago eskuragarri. Eta polemikarekin heldu da, normalean horrelako gauzak heltzen diren bezala. Egia da, jokua jaistea ez dela kobratzen, baina hirugarren mailatik aurrera jokatu nahi baduzu, 8 euro inguru, $10 ordaindu behar dira, eta jende asko ez du hau oso ondo jaso. Interneten ikusi ditugun iritzietan, batez ere, hau bideojokoen eta aplikazioen industriaren arazo bezala ikusten dute, batez ere jendea ez duelako nahi bideojoko on baten truke 8 euro, $10 ordaindu nahi. Honi buruz eta beste gauza batzuei buruz hitz egingo dugu gaur sarean zearen berrien atalan, gero pausa eta ondoren baita ere agendari buruz hitz egingo dugu teknologiazko saio honetan, orain hasten dena. Sarean zearen parte hartu nahi duzu? Gure berriak iruzkindu? Ekitaldi bat kontatu? Gure hankasartzeak kritikatu? Erantzuna positiboa bada, bidali ezazu email bat. info@sareanzear.eu .eus Bal. info@sareanzear.eus Gure WhatsAppa 688-688-0089 da. Telegram ere daukagu, 688-688-0089. Gure Twitter eta Facebookeko profiletan idatzi dezakezu ere. Eta ez ahaztu gure asteko agenda. Informazio guztia sareanzear.eus webgunean. Zuen mezuak itxaroten ari ditugu. Bai? Bai. Zaren zer berriunta zazpia azten dugu, bueno, berrien atala konkretuke azten dugu, eta horretrako nide alboan, bueno, kasunetan aurpegi zaurpegi gaude gaur daukat Borja Arbosa, kaixo Borja. Arratxalde honi nigo. Errepikatu hori. Arratxalde honi nigo. Zama duzu handaztea? Ba, ia berri importanteri gabe, baina bueno, hainbat aurkitu dugu, ez nik esan dut orain dela gutxi, nahiko berri kuriosoak, baina ez hain interesariak, edo beste programetan ez ziren izango beste, baina dakigunez, abenduan gaude, ia gabonetan, eta noski enpresek beren berri importante edo mamitsuak gordetzen dituzte, ba, urtarrilerako, eta horregatik beste berri batzuk aurkitzen ditugu, ez direnak hain importanteak, baina gero irakurrita nahiko gauza interesgarria komentatu dezakegu, ezta? Bueno, bai, batzu komentatuko ditugu. Bere, a ber, azkenean egia da epoka honetan edo hilabete hauetan ez direla berri potenteak sortzen, baina bueno, gauzatxoak daude, adibidez, sarrean komentatu dudana Super Mario Run jokuaren agerpena eta
egon den erantzuna erabiltzaren partez, kritikaren partez, denetarik egon da, egia esan da, baina nik uste dut momentu importante batean eta aztertu behar dugun momentuan gaudela, batez ere Nintendoren egoera dela eta. A ber, Nintendo beti izan da konpainia bat beren jokuak, beren softwarea beti oso ondo gorde dutena. Hau da, Nintendo ezin da ondo ulertu nire ustez Super Mario kentzen badiogu edo beste hainbat joku garrantzitsuak kentzen badiogu Zelda edo beste batzuk. Hau da, beren hasiera egon ziren jokuak eta beren garapenea guztian egon diren jokua. Hau da, zuk Nintendo baten kontsola erosten bazenun zergatik zen? Ba, joku konkretu batzuk hor bakarri jolasteko. Hau da, ezin zenuen beste kontsola batean egon. Depende ze kontsola hartzen dugun, baina hau da, pixka bat iOS Apple egiten duen gauza berdina. Ezin duzu iOS izan ez baduzu Apple gaiu bat erosten. Eta urte honetan ikusi dugu nola Nintendo pixka bat atera da nola esango dugu burbuia horretik. Eta hasi da beste plataformak pixkanaka agertzen. Microsoft egin zuen bezala beste alde batetik, zen orain dela bi urte edo hiru urte Satyana dela agertu zenetik, baita ere Microsoft egin zuen apostu berdina bere plataformak, bere softwarea irekitzen eta beste leku batzuetara egoten beren merkatu kuota igotzeko. Eta Nintendok ikusi du agian zer egin duen Satyana dela eta ze emaitzak ematen dituen eta ideia berdinarekin bere Pokemon Go edo oraintxe bertan atera duen Super Mario Run ateratzen. Eta bere softwarearen, barkatu, bere hardwarearen apostuak Wii Urekin ezen oso ondo bukatu. Eta ikusiko dugu nola gertatuko den Nintendo Switch zen kontsola. Ba, ikusiko dugu nola gertatuko den Nintendo Switch horrekin, baina bitartean ez dira geldo geratu. Hombre, hori egia da, parte batetik Pokemon Go ez da haien sormena guztiz, niantik hor dagoelako eta batez ere egin dutena izan da pertsonaiek lizentziatu. Eta ja está, baina beste, nik uste dut Nintendo, Super Mario Run dela importantea momentu honetan Nintendok egiten ari duen joku baterako, ez dago lizentziapean haiek sortu dutena izan da eta apostu bat dela plataforma mugikorretan egoteko. Eta nik uste dut bai hemendik aurrera egingo dutenaren pista bat dela edo esperimentu bat dela eta haiek frogatzen ari dutela. Bueno, entzuleak bizka bat o beto ideia bat egiteko emango ditugu datuak, ez da inigo, uste dute datuekin jakingo dugula pizka bat gehiago non dauden gauzak. Hau da, Super Mario Run jokua lortu du bere lehenengo orduetan atera eta gero 2,85 milioi jeitziera. Eta estimatzen da egun bakar batean lotuko du $5 milioi diru sarrerak. $5 milioi diru sarrerak $10 erabiltzaile bakoitzeko jarraipena erosten badute, hori ja lehenengo partean komentatu dugu nola den sistema. Dira, zenbat esan dugu, 5 milioi? Bai, $5 milioi, bai. Ba, egun batean. Milioi erdi erabiltzaile egun batean. Ordainezko erabiltzaileak, erabiltzaile. Eta hori bakarrik iOS plataforma, no da, ez da Androidera agertu, ez da Androiden agertu. Oia da. Pokemon Go-rekin konparatzen badugu, Pokemon Go bere lehen egunetan bederatzireun mila jeitziera lortu zituen bere lehen egunetan. Orduan, bere lehen egunetan, baina zen merkatuan. Bere lehen egunean, baina zen merkatuan. Ze Pokemon Go esen aldi berean herrialde guztietan atera, ez? Baina Super Mario Run bai. Baina bakarrikio zen. Baina izan da, berreun berreun herrialdetan batera. Berreun Japonia, Estatuetan, Latinoamerika guztian, Europa osoan, Txinan,
en fin, aldi bat dago hor batetik, osea, bat ezta bestearekin. Zuk esan duzun bezala, gure entzuleak iOS mugikor edo gailu bat badaukazue eta joko hau frogatu nahi baduzue eta alduzu egin, baina 10 eurotan dago jitxiera, erosi dezakezute, dezakezue 10 euron truke. Benetan ez. Benetan o sea, jokua es, a ver, benetan ondoa saltzearen, benetan jokua doainezkoa da, o sea, jokua doainek jeitzalda eta hiru lehenengo hiru mailak frogatu aldira. Bueno, demo bat daukate. Es, lehenengo hiru mailak es da demo bat aplikazioa berdina delako. Lehenengo hiru mailak jokatu aldira doainik eta laugarren eta beste guztiak jokatu nahi badituzu, jokua berak eskatzen du mikroordainketak. Bueno, mikro $10 ordainketa hori. Ah, os da nivel bakoitzeko igotzeko mikroordainketak eta ja nahi baduzu joku guztia 10 euroen truke. Hau da zuk edo 10 euro, $10 edo SBS. Laugarren mailatik gore ja ordaintzen duzu 10 euroak eta ja daukazu joku guztia. Horrela da. Horrela demo bat dela esan dezakegu, zen hiru lehenengo hiru maila frogatzen dituzu eta hombre, esta demo bat ez delako aplikazio ezberdin bat. Aplikazio ezberdin bai, bai, vale. Eta demo modua agian. Bai. Bueno. En fin, dena den, baita ere beste gauza bat aztertzeko daukagu, aplikazioaren aplikazioaren bai, erosketa hau, erosketa nahiko berezia da, gailu horretan bakarrik geratzen delako, ez da Apple ID horrekin sinkronizatzen, baina Nintendoko akontu bat badaukazu eta sartzen badiozu jokuari, bai, mantentzen dela ordainketa hori nahi dituzun gaio guztientzako. Hori gauza oso argi bat dakar, lehenik eta behin erabiltzailea Nintendoko kontu bat egin behar duela, baina beste partetik Apple-eko erabiltzaile Apple-eko App Store dituen normativa edo arauak ez ditu saiesten, ez ditu betetzen. Zergatik aztertu beharko genuke zergatik Apple onartzen du bere normativa propioa jarraitzen ez duen aplikazio bat. Non daukazu hor we're in the money? Badaukat ez daukat. Yes. Behar dugu hemen berriro we're in the money. Hori parte batetik eta beste partetik a ber, ni suposatzen dut akordio bat egon dela Apple eta Nintendo artean eta beste guztiek jarraitzen dituzten arauak haientzat ez direla beharrezkoak izango, normala izan daiteke puntu bateraino. Orduan, ba bueno, hori baita aztertzeko dago. Eta beste hirugarren gauza bat, bueno, hirugarren ez dakitzen bat gauza, baina beste gauza bat daukagu ikusteko. Urrengo belaunaldirako Nintendo bere apostua egin du semiportatil batekin. Ez da guztiz portatila, osea, eraman alduzu, baina bere diseinua berez etxean edo leku batean, finko batean, bai, leku finko batean jokatzeko da eta eramangarrientzako ez du apostua aurkeztu, baina 3DS-a oso ondo joan zaio. Haien urrengo pausua eramangarrietan zein izango da? Mugikorren merkatura joatea? Orgera, bai, bueno, ikusiko dugu. Hala ere, ez da bakarrik softwareen artean agertu apostu bat. Bueno, ez dakitago apostu bat deitu aldezagun NES Classic gaiua. Zeren NES Classic izan da gauza bat oso konkretu modu batean atera dutena, baina bai beste datu bat eman dezakegu. 16 egunetan saldu du Wii U 6 hilabetetan iraun zuen kopuru guztia. Bueno, baina hori nahiko normala da. O sea, nostalgia erabiltzen dugu, salmentak daude beti eta ikusi beharko genituzke, dira argitaratzen, baina ikusi beharko genituzke zenbat joku saltzen diren zaharrak Nintendo eShopen, adibidez. Ez dira gutxi. Orduan, nostalgia hori saltzen du beti. Gailu berri batekin
zailagoa da, eta gainera Wii Urekin bigarren evoluzio hori azaltzea, nola azaldu zen bere momentuan, eta esatea ez hau kontsola berri bat dela, ez da mando bat, oso nahasketa ulerte zinagin zuten, eta normala da Wii U han leku batean geratu izan dena, eta konkretuki berreun daugei mila unitate saldu dituzte amasei lehenengo amasei egunen hauetan. Baita ere esan behar da prezioa ez da berdina, hau da, claro. NES Classic Edition hau saldu da laurogei euroen entruke, bai? Eta beste gauza bat, Nintendoren txako ez da berdina, zen zuk hau erosten duzu, eta hau bukatzen da gauza. Ez duzu gehiago erosiko, claro. Plataforma hau, zen ja dauka bere 30 jokuak, eta ezin duzu gehiago sartu, eta ezin duzu gehiago erosi, eta ezin duzu gehiago jolastu. Orduan, Nintendoren negozioa hor bukatzen da. Eta ez da internetara konektatzen, ez da? Ez da internetera konektatzen. Ba, zuk saldu erosi eta gur benur. Ez dago gehiago. Orduan, bueno, ez da izango noski Nintendoren apostua, baina beti frogatzeko beste maila batera juteko, ba, lortu dezakete diru sarrera extraordinario hoiek. Ez dut uste hau. Nork egiten zuen Spectrum? Spectrum deitzen den kompainia, deitzen zen kompainia bat. Porrotara jun zen. Bai. Bai. Bueno, gaur egun egiten ari dutena da lizentziapean beste enpresek gauza batzuk egitea. Duela 6-7 urte egon zen horrelako ordenagailuetarako kutxa bat, teklatu bat, Spectrumen teklatu bat imitatzen zuena, baina hori zuen arrakasta izan. Digo, ratzen dut Neo Geo X Gold hori atera zuena baien, Neo Georen jokuekin. Baina hori zen garestia, baino garestiagoa, wow, uste bai. Du, 500 euro, 200 euro. Edo. Bai, eta, bueno, a ber, azkenean, NES mini hori, edo Famicom mini hori, ez da kontsola bat berez, emuladore bat da, plaka elektroniko txiki da batean, eta jazta, eta beste guztia plastikoa da. Orduan, hori merkatu bide bat... Zuk egin dezakezu Raspberry Pi batekin, ez? Bai, horrelakoak egin daitezke Raspberry Pi batekin, baina betare egia da, Raspberry Pirekin zu egin behar duzula softwarea, eta Raspberry Pi hori ja bere kostea daukala, orduan, iruloren truke ja egin daizatean, nahiko erosoa da, eta, bai, hori, eta nahiko ondo dago, baina ez da Nintendoren itorkizuna izango, es. Fijo, baina bueno, Nintendorekin bukatu ez dako guia honekin, zeren uste dut ez dauka gula gehiago komentatzeko, ez banago, ker, ez da? Bueno, ez, baina ikusiko, bueno, baita ere ikusi dena ez duguna komentatu interneten ikusi dena izan da, erabiltzaileen erreakzioa modalitate horrekin, Super Mario horreneko modalitate horrekin, hiru maiak doainik izatea eta gero beste guztia ardendu. Demo, quasi demo, bai, gauza hori. Jende aurokorrean esan duena izan da 10 euro gehiagi direla eta sistema nahiko tramposoa dela. Eta, bueno. En fin, hor... arazo bat daukagu. Ose, azkenean, jendea ez badu 10 euro erosi nahi. Ose, 10 euro ordaindu nahi. Joku on bat izateagatik, arazo bat daukagu programa etxailen txarako. Ose, azkenean, haiek baita ere bizi behar dute. Bueno, konparatu zenbat, diru kostatzen dituzte Android edo iOSen dagoen beste hainbat jokuekin. Hau da, ez dakit zenbat kostatzen dute beste. Baina produktu hoiek prezio gutxiagoan izateagatik ezin dugu esan, eske oso garestia da, ez. Nik uste dut bihotzez Super Mario Run 10 euro kostatzen duela eta bere maileko beste joku bat 10 euro kostatu beharko zuela ere. Eta zergatik jartzen dute merkeago? Hau da, nik erosi nuen gogoratzen dut GTA dute... San Andreas Androidentzako 5 euro uste dut zegoela bere presio normalean jeitsi zuten edo horregatik nik erosi nuen. Eta ez dut ikusi beste, baita ere ikusi dut Neo Geore hitz egiten, Metal Slug famatua, Neo Georena, eta uste dut baita ere Android edo Appleko estoretan dagoela 5-4 euroren truke. Hau da, 10 euro, bueno, bakoitzak jakingo du zertan ordaintzen du, eta ordaintzen badute hainbat pertsonak ez dia hain garesti irudiko, eta zuri garestia iruditzen bazaizu, ba ez erosi, hor dago gakoa.
Claro, baina azkenean ez da bakarrik egia da 10 eurotan jartzen baduzu jende asko ez duela erosiko, baina baita ere haiek prezio neurri bateko prezioa jarri behar dute, ze azkenean dena doainik edo erdi doainik bada, bere lana balioa galtzen du. Orduan, en fin, hori ja aztertzeko beste gauza bat izango litzateke, baina bueno. Azken hilabetetan nahiko hitz egin dugu hegazkinei buruz eta konkretuki wifiari buruz hegazkinetan eta horretan dauden sistemak eta baita ere trenetan sartu duten teknologia bat izan da duela bi edo hiru aste edo gutxiago, ez dugu goratzen, baina Renfe duela gutxi jarri zuela railetan bere lehenengo trena wifiarekin. Bai, azkenik. Bai, baina nahiko AB bat, ez? AB bat, baina nahiko zerbitzu txarra. Telefonika beti gore gomidatzen gaitu bere zerbitzu. Bai, kritikatzera, ez? Bueno, sí, bai. En fin, ez dugu telefonikari buruz itxengo, estatu batu egin buruz itxengo dugu haien garraioko departamentua erabakitzen, bueno, pentsatzen ari dutela sistema bat jartzea hegazkinetan erabiltzaileek ahotzeko deiak egin desaten. Ez da sistema, bueno, lurrean erabiltzen den sistema bezala, oza, ez izango litzateke GSM bidez, baizik eta wifi bidez, hainbat mugikorretan dagoen sistema erabiliz, nola ditzen zen Apple-en jarri zutena wifi, ahotza wifi, llamadas wifi, wifi deiak, deitu zioten wifi bidez egiteko deiak egiteko sistema horri, eta bueno, proposamen hori jarraituz, eta baita ere ikusiz begaldi askotan daudela ja wifi sistema jarrita, ba bide hori jarraitu nahi dute. Bai, hori da. The Wall Street Journal ekarri digu berri hau, kontatzen pizka bat nola doa proiektu hau, zen momentuz proiektu bat da, eta estudio asko egin behar dira, ikuseko ze viable dena doez, kompainiak posible egiteaz, deiak egitea. Eta ja, inokzu kontatu duzun bezala, orain dela, ba, hainbat hilabete, ikusi genuen nola, ja, posible egiten zen, zuk galdi bat egitea, zure gailua hegazkin moduan jarri gabe. Hau da, zuk erabiliar zenuen hainbat funtzionalitate, ez guztiak, noski zen, gaur egun, ezin da dei bat egin, ez delako posiblea teknikoki, ezta? Zeren, sateliteak goraino jarri beharko ziren, edo horrelako zerbait entzun dizut beti esan ez, oker egongo naiz, baina pixka bat hobeto esplikatu nahi baduzu. Baina momentuz bai proiektua kontemplatzen ari dela, eta dakiguna da ba, ikusi beharko da zein den biabilitatea, eta egiten bada bere konpainiak beren biletea erosterakoan informatu beharko diote bere bezeroei posibilitate hau existitzen dela. Eta ez da deskartatzen beste garraioekin gertatzen den bezala justu puntu bat egitea hegazkinen barruan, non bakarrik hor erabili dezakezu zure mugikorra. Mm-hmm. Ba, beste bidaiari molestia bat ez izateko. Gaur egun egiten dena batez ere trenetan Espainian kontrakoa da. Telefonika fundazioarekin
ez dakiz erratik, baina hoiekin izan zen akordeo batera heltu zen Renfe isiluneko kotxea martxan jartzeko, eta abe gehienetan, ez guztietan, baina gehienetan bai, isiluneko kotxe bat daukazu, hor joan, bueno, bai, hor bidaiatu nahi baduzu, isilik edo alduzun isilik gehien izan egon behar zara, eta adibidez umeak ezin dira sartu. Amala urte baino gutxiago badituzu, zizite. Orduan, ba, justu kontrakoa egitea, beste, hau implementatzeko beste sistema bat izango litzateke. Bai, bai. Ez dut uste txarra izango denik. Etorkizunerako berria inigo. Deiak egazkinetan etorkizuna dira. Bueno. Ikusiko dugu. Bueno, a ver, aste honetan gaia saldatuko dugu. Aste honetan bogan egon den gaia, eta ez da oso teknologikoa, baina YouTubeen gertatu denez, ba, komentetxeko da, uste, oso laburi egingo dut. Tipo bat zegoen, deitzen zena Gran Bomba, broma egiten zuela YouTube bidez, eta broma nahiko astunak. Horrelako bat egiterakoan, zaplasteko bat jasu zuen, eta negarrez joan zen sare sozialetara esaten izke begira ze gertatu zaidan. Lau egun geroago, bere Twitter itxi du, YouTubeen bakarrik bi bideo utzi ditu Cruz Rojarekin elkarnanean egin zituenak, eta Instagram uste dut ere itxi duela. Bueno, eta hau guztia zaplastiko batekin bakarrik. Bai, bai. Broma pisutxu hau guztiok ere ezagutzen dugu antxoa urpegiarena bezala. Hau da, zen pertsona bat antxoa urpegia deitzera. Edukia ez dugu azalduko, ze komunikabide guztietan egon da. Horregatik. Eta gure ikuspuntua zein da inigo? Non dago hor broma pisutxuen limitea interneten, edo non dagoen anonimatoaren limitea interneten? Zer, ez dago bakarrik hau pertsona hau youtuber hau egin duena, zen eta zergatik itxi du kanalak, itxi du YouTube, itxi du Instagram, itxi du Twitter, eta itxi du dena. Dena itxi du batez ere komunikabideek nahiko mugimendu sakona sortzen dutelako, eta zer esan nahi dut mugimendu sakonaekin. Komunikabide asko jartzen dutenean horrelako berriak haien portaetan eta kontatzen dutenean foko mediatikoa jartzen dute zure pertsonaren gainean, eta ni ulertzen dut hori egin duzuna ona edo txarra izan arren astuna dela, eta eramatea jakin behar duzula. Eta ziorrenik tipo hau esekien nola eraman hau bere bizitza pribatua ez deitzen da horda mediatikoa. Horda bai, mediatikoa bai. Bere atzean junda eta koso iderriboa egiten eta ez du jasan. Orduan hortik aurrera pentsatu nahi lez behar dugula orain sintonia bat horda mediatikoaren berriak komentatzeko. Bai, más enfurecidarekin erlazionatuta... Horrelako zerbait egin beharko genuke. Ez. Urrengo programetan. Bai, urrengo programetan ikusiko dugu. Orduan, hortik aurrera nik ulertzen dut tipo hau ez duela hau jasan, eta esan dugu, bale, hau ez jasateko, ez dugu... Osea, nire sare sozialak izten ditut, eta fuera. Ni ulertzen dut. Baina baita ere, ulertu behar dena, da, zu kalean... horrelako bromak egiten badituzu, eta batzuk oso astunak ziren, arriskatzen zara horrelako gauzak gertatzera. Nire galdera da, bueno, ni bi galdera daukat. Lehenengoa, bideoa bera jarri zuen, ezta? Bera zintzilikatu zuen, bai. Bera zaplastekoa jasatzerakoan pentsatu zuen, ai, ni hemen biktima bezala ikusi zen. Bai, eta biktima bezala aurkeztu zuen bere burua Twitterren eta YouTube. Begira, tu zer gertatzen zaidan jente bat, pertsona bati antxoa aurpegia deitzen badion. Eta ez, diskurtsua zen, begira, violento honek ze egin duen nire kontra, hau jasen ezina da. Uh-huh. Hori zen esaten zuena.
Ba, horregatik, lehenengoz non geratzen da pertsonaren percepzioa gauza hauek ikusterakoan, eta bigarrenez, nahiko, batzutan ulerte zina da ze kontzientzia daukagun guk egiten ditugun gauzak, eta ze kontzientzia daukan beste jende guztia. Edo, agian beste jende guztia kontzientzia berdina izango zenuten prentzak gauza kontrakoak izango balu. Ez dut galdera hori olertu. Ba, guk ikusterakoan esango bagenu, arrazoia duzu, pertsona hau egia da broma pisutsua dela, baina ez dauka osa plastiko bat emateko arrazoirik. Baina hemen prentza agertzen da, eta zaten du, begiratu ze youtuber hau zer egiten duten. Hombre, prentxak ere orokortasunean mugitzen da gehienetan eta ezakite... Hala, nire galdera da, zer egiten du min gehiago? Prentxak eta informatiboak edo eta Twitter, Instagram eta YouTuberren troll guztiak? Hombre... Insultoak, zer insultoak egon ziren baitare, eta... Bai, azkenean komunikabideak hor daude eta... irakurri nahi badituzu edo jarri nahi badituzu, zure aukera da. Twitterren eta YouTubeen eta Instagramen jendea zure zu ganadoa eta esaten dizu aurpegi virtualean, baina aurpegian esaten dizu horrelako gauza, bordun komunikabideak ikusten badituzu agian, ez dakit, Vicente Valles honi buruz hitz egiten ikusi mingarria izan daiteke, baina benetan jasotzen duzun eragina zuzenean da Twitterren eta YouTubeen eta Instagramen sortzen den interakzio hori. Gero pentsa esazu, gertaz dadila, pentsa esazu Rita Barbera bat egiten duela, eta gero jende guztiak esaten du, eske prentsa, eske jendea manipulazioa eta jendeari gauza hauek egiten dio, jendea manipulatzen eta denok bihurtzen dugu pertsona bat, egun batetik bestera demonio bat edo deabru bat, eta horrekin ez daukagu kontrolik. Ja, nire galdera beste bat izango litzateke, gaizki dauden gauzak salatzea gaizki dago? Hau da, salatzea. Bai. Gauza asko daude, gaizki inigo. Beira, Rita Barberaren kasuan, batez ere Alderdi Popularrek esan zuten hori, bere kasuak komunikabideetan zeuderako eta horri buruz hitz egiten zelako. Rita Barbera suposatzen zen zerbait txar egin zuela. Bai. Hori salatzen badugu eta gero horrekin zuzenean erlazionatuta ez dagoen zerbait gertatzen bada tragikoa, esan behar dugu ezin dela ezin direla gauza txarrak salatu, ezin dugu kontatu zer gertatzen den gure munduan ez dela ona. Bai, baina ez zaitez hor geratu. Oso beste adibide bat. Bihar zatean adelari bihotxeko bat ematen badio, gu errudunak izango gara zatean adela egoera horretan bukatu delako? Ez dut uste, baina zatean adela zer egin du? Ba, ezer, baina berari buruz zuzendu, ez da inbestelako. Berari buruz hitz egiten dugu saioan, ordun baina, bueno, pertsonai publiko bat da. Eta Rita Barbera gian, bai, pertsona hauen, YouTubeko kanal zuen, baina esen pertsonai publiko bat. YouTubeen zaude, zure burua munduaren aurrean jartzen ari duzu. Orain, urrengo minutuan, deitzen badu... Baina, Twitterren edo Instagramen egiten duzu berdina, eta hori esan nahi du pertsona, edo zein pertsonari egin dezakezu, nahi diozuna, pertsona horrek zure aurrean, interneteko profil batekin jartzen delako? Hala, dina balio du? Dena ez du balio. Horretarako daude legeak. Hori parte batetik, baina... Baina ez bakarrik legeak. Baina baitere kontuan hartu behar dugu interneten gaudenean eta ez dakit zenbat urte dara matxak nit eredu hau erabiltzen. Interneten gaudenean gure herriko plazan egotea bezala da. Eta gu esaten duguna interneten beste pertsonek entzuten dute eta erantzuna aldute. Orduan, zure herriko plazan bazaude esaten todos son gilipollas, adibidez,
ba, jendea etorriko da eta esango dizu bai edo zaplastuko bat emango dizu fizikoki bai, baina zorionez gaur egun uste dut gure herriko plazan ez dutela inor torturatzen, ez dutela inor publikoki hiltzen, ez dutela inor lapidatzen, agian bai Arabia Saudin, baina hemen ez, eta interneten bai. Ja, baina interneten zergatik ez dagoelako filtrorik eta plaza publiko batean bai beste pertsonak, hortik pasatzen diren beste pertsonak hori entzuten badute, agian batek edo bi esango du, zuk zer esaten duzu edo pertsona hau bezala etorriko da eta zaplasteko bate emango dizu, baina gehienek ez dute ezer egingo. Hor, jasango dute, eta esango dute, pertsona hau, ba, tontuna da, eta arrazoia esango dute, baina ez dute zer egingo, zergatik, ez delako anonimo. Zer, nik, hor, entzuten badut, pertsona hau, esaten ari dituen gauzak, pentsatuko dut, hau, zaplasteko bat merezi dut, baina nik ez naiz jungo ematera. Ja. Anonimoki, maskara batetik, joango manitz, ba, agian, bai? Ja, eta interneten, zenbat jende, osea, zenbat erantzun izan ditu tiponek... Porroi bat. Baina ez da mundu, osea, ez da mundu guztia joan bere iritzia ematera bere Twitterera. Baina joan daiteke. Baina mundu fisikoan baita. Osea, horrelakoa ikusten baduzu, claro, baina horrelakoa ikusten baduzu, baita ere egin dezakezu. Zure ejemplua ondo dago, egia da, bai, interneten esaten duzun edozein gauza, ba, plaza publikoan esatea, ba, pixka gauza berdina da. Baina ez erreakzioa. Zuk esan dezakezu nahi duzuna, bai, baina gero gertatzen dena ez da berdina izango. Hau da, zuk kontu mila aldiz gehiago izan behar duzu, zeren hor, zure aurrean dagoen jendea, zure kontran bueltatzen da, bueltatzen bada, ezingo duzu hori kontrolatu, eta plaza publiko batean, hor dago polizia, hor dago alkatea, hor dago jendea, eta zuk ikusten ari duzu, interneten, nor etortzen den zuri agresio bat ematera, zuen erasoa. Interneten baita ere dago polizia, ez dago polizia fizikoki hartzeko jendea, ez da berdina. Baina saratu dezakezu interneten gertatzen diren gauzak. Ez da berdina. Ez da berdina, egia da, baina baita ere kontuan hartu behar dugu erabiltzaileak bezala gu Twitterren jartzen ditugun gauzak publikoak direla eta eragin gehiago daukatela mundu errealean esandakoarekin konparatuz. Horretaz arduratzu izan behar gara erabiltzaileak bezala eta ez bazar arduratzu gai horretan eta ez badakizu edo ez bazara kontziente zure hitzak zer egin dauzkaten interneten, ba, ez egon Twitterren, eta ez jarri ezer Twitterren. Orduan zu jendeari ez diozu ardura ez tapizka bat ematen beraien erreakzioak hartuz. Ordua, no, ardura. Ardura? Zuk ardura duna zara esaten duzun guztietan, sí, hori egia, bai. Hori egia da, bai. Baina baita ere egia da, zuk gauza akats bat egiteagatik, eta guztiok egiten ditugu, akatsak, mundu fizikoan eta internetean eta sare sozialetan, akatsa bat egiteagatik kontraerreakzioa, ordoan kontraerreakzioa, batzu askotan, uste dut gehienetan ez duela merezi, ez bai. Duela merezi hainbeste. Eta hori gertatzen da egun batetan eta bestean eta bestean eta bestean interneten. Eta non dago masa horda sozial horren ardura? Ba, osa, zuk ez diozu hor jende guztiari ardura emoten? Beraiek gauza hoie ikuste badute eta aprobetsatzen badute anonimato hori jende pertsona bat kritikatzeko? Eta ez kritikatzeko, ba, bueno, kritikatu nahi duzuna, baina jarraitzeko edo ja insultora edo erasora pasatzeko. A ber, erasora oso errazada erasotzea insultora maskara bat erabiliz. Claro, baina hori plaza publikoan ez zenuk egingo. Beste partetik egia da mundu fisikoan polizia dagoela, baina virtualean, osea interneten adibidez, Twitterren jasotzen ari baduzu eraso bat eta pertsona bat nahiko toka huevos bada, horrela esango dugu, blokeatzeko aukera daukazu eta salatzeko aukera daukazu. Bai, eta blokeatu dezakezu ez molestatzeko. Ez da gauza berdina eta ez da, gauza berdina, baina baita ere arduratxu izan behar gara, osea, guztiok badakigo Twitterren zer dagoen. Arduratxu izan behar gara, bai, baina izan behar gara guztiok. Eta kasu, claro. Kasu honetan ardura ematen diozu pertsonari lehenengoz, eta gero, desgrazia hau egertatzen da dira, pasatzen duzu prentzara edo komunikabidetara, eta ja masa soziala hor geratzen da kontrolatu ezin dugun gauza bat bezala.
Hau, gauzak, gertatzen dire gauzak, beti errudunak dira, lehenengo egiten duen, akatsa egiten duen pertsona, eta gero ja, akats hori, kontzientzia barik, zigortu badugu, prentza edo komunikabidei. Claro, a ver, ni ez dizut esaten, kritika horiek egiten duten pertsonak, ez direla errudunak, puntu batean. Beste partetik ere kritikatzea edo zirikatzea norbait, zirikatzea ez dakit, baina kritikatzea ez da delitua. Orduan, zu badaki zu jende guztia ere akurtzen ari duela zu jartzen duzuna, eta kritika jaso ez nahi erradituzu, ba, ez jarri zer. Osea, eta hau berdin gertatzen zen egunkariekin. Zu zuzendariari gutun bat bidaltzen badiozu argitaratzeko, eta argitaratzen badu, eta urrengo egunean zure auzokidea esaten badu, badizu, tokagor bat zara, begira. Baina ez da gauza berdina. Ez da gauza berdina, ez da gauza berdina. Dimentsio asko handiagoa dela interneten, baina... baita ere jakin behar dugu hori dimentsio asko handiagoa dela egon behar gara eta guztiok eta gauza ilegalak dira interneten eta bizitza realean, bai. Eta salatu nahi badituzu, ba salatu eta punto, horretarako dago polizia, eta ezin baduzu jasan munduaren kritikak, ba ez egin ezer interneten. Nire ustez, horrekin bukatuko du, kontzientzia gehiago behar da, eta lege gutxiago. Bai, bai, kontzientzia gehiago behar dela, ziur, eta beste gauza bat esaten dizut, zu forokotxeseko erabiltzailea izanez, hor dago, probablemente, Espainian internetaren... Etxe egiten duzu zuk forokotxeseko erabiltzailea izango ez bazenu bezala, ez? Bai, ni baita ere, akontu bat daukat, baina ez dut erabiltzen eta ez dut... ez dut irakurtzen, baina hor baita ere dago interneteko arazo, osea, Espainiako interneteko arazo larri bat, hor dagoela espazio bat bere kodigoekin eta bere gauzekin ulertzen baduzu, ba, vale, baina gauza oso fuerteak esaten dira hor beste bai. Partetik ere ez dizut defendatuko gaur egun dagoen orokorrean korrekzion politika ditzen den hori, ba, ez dizut defendatuko zeskenean burrada batzuk esatea noiz behinka, ba bueno, bere kontestuarekin eta bere gauzeki, oza, ezin dugu gauza guztiak egin inork ez mintzeko eta a ber. Hori ez da gaukoa, baina forokotxezen itxegitea, ba, agur bero bat forokotxezen txako, forokotxezen itxegitea gauzak, ba, bueno, gutxienez, ba, leku pribatu, edo ez pribatu, baina jende asko irakurri dezake, baina erdi pribatu batean eztabaidatzea gauzak, ba, bueno, nik ulertzen dut ez da delitua, baina pertsona konkretu hori jutea, eta ja, guztia botatzea, eta zenbat pertsonak egingo dute Twitter, Instagram, edo zein akontu sozialetan, eta zenbat pertsona jungo dira deretxera, bere timbrea jo, eta gauza hiek esan. Bere etxera. Bai. Jakingo bazen dute non dagoen, baina... Egon badaude. Badaude, baina... proportzioa. Bai, eredu bat. Proportzioa. Ez dakit zen... uste dut, dau bos mila pertsona... Osa, bos mila pertsona jarraitzen duen youtuber bat, J. Pelirrojo ditzen dena, noiz behinka topatzen du jendea bere etxearen aurrean, esan ez... Baita el Rubius izan zuen gauza hoie bere etxean. Eta el Rubius, bueno, bere, arazoak izan zituen, Antena 3-en argitaratu zutenak. Baina, proportzia ez da hainbeste, egia dela, barrera fisiko hori baita ere gainditu behar dugulako, behar delako horrelakoak egiteko, baina en fin, gauza korrela gertatzen dira eta ez baduzu hori jaso nahi aldatu edo ez edo berriz planteatu edo ez nola funtzionatzen duen gure gizartea, baina hori jaso ez baduzu, ez baduzu jaso nahi, ez egin gauzak interneten. Eta gure saioarekin berdina da, oraintxe bertan segundo honetan heldu aldira 25.000 kritika esanez hau, gure diskurtza edo gure ikuspuntua ez dela bidezkoa, edo nireak akabat dela, edo dena deakoa, baina interneten badago, ba, horretara esposetzen gara. Bueno. Beste berri batera pasatuko gara, ez da? Zeren, ja, jarraitzen badugu hemendik ez dugu gehiago ba, bueno, kontatuko. Denbora gutxi daukagu, baina, bueno, teknologia.eusen
ikusi dugun berria komentatuko dugu minutu batean, badakizue teknologia.eus eskaldein eta Nafarroan gertatzen diren berri teknologikoak jorratzen dituen webgunea dela, eta kasuenetan ikusi dugu Eibarren enpresa teknologikoen inkubagailu bat martxan jarriko dela, beste batzuetaz aparte Teknikeren laguntzarekin. Bai, Ikalau eta Eibarko udala egin dute konbenio bat, hor eraikitzeko inkubagailu bat enpresa teknologikoak garatzeko, eta Eibarren noski egongo dena. Orduan, baita ere Zentru Bik Gipuzkoa enpresa innovagailuentzako dauka respaldoa hor zentrua eraikitzeko, eta noski bere objektiboa ba enprese mota hoien garapena Deba Baxuko komarkan izango da. Hombre, interesgarria da horrelako, bueno, gune horretako herrialdeak bere poterea eta bere garrantzia hartzea teknologia dekiko gauzekin. Sektore konkretuak izango dira adibidez energia, bioingenieria edo digitalizazioa. Bai, azkenean gune hori dinamizatzea eta beste gauza negozio ezberdinak martxan jartzea oso ondo dago, eta nik uste dut berri ona dela. Babo izan da teknologia.eusen irekurri dugun berria, Nafarroan eta Euskadin gertatzen diren berri teknologikoak jorratzen duen webgunea. Beste gauza bat irakurri dut horrela minutu batean komentatzeko dela Movistar deiaren bai, establecimiento de llamada uste bai. Dut, es que es da, no, nola esan hori badago deiaren establezimendua es, establezimendua es beste hitz bat dago, baina bueno, gure deien kontzeptu hori igoko du bere momentuan 18 centimotan zegoen, eta hemendik aurrera 25 centimotara igoko du tarifa plana batean ez dauden deientzako. Ni adibidez joigorekin dei limitatuak daukan tarifa bat daukat. Orduan, sin más, eta baita ere deiak gero eta gutxiago egiten dira. Orduan, ba bueno, normalena izango da beste operagailu guztiek jarraitzea estrategia gurekin, eta haiek baita 25 centimotan besa barne jartzea hori da, bai. Establecimiento de llamada horrela dituko diogu euskainol bat. Esarpen irakurri dut hemen. Esarpena. Bai, dei esarpena. Dei esarpena. Bere momentuan baita ere ikusi genuen, ez dakit komentatu bagenuen irratxe joan, baina baita ere gure, baina bai gure sare sozialetan komentatu genuen, software librearen aldeko ekimen bat zegoela martxan, software librea nahi dugu .eu, gaizki gogoratzen ez badut, eta ekimen hau sinadurak jasotzen ari zuen, eta azkenik Eusko Legebiltzarrera eramango dute proposamena, batez ere administrazioetan, software librea garatzeko, erabiltzeko eta sustatzeko. Bai, hori da. Berria hor bukatzen da, zeren hor dago proposamena, eta ikusiko dugu zein urrun heltzen den, eta nola esango dut, errealitate bat, bai, errealitate bat bihurtuko den urrengo hilabetetan. Eta bueno, baita ere berri hon bat da Free Software Foundation Europa hau sustatzen ari duela ere, eta bere boletinan sartu dutela Free Software Foundation. Bai, Richard Stallmanek ez dakit fundatu ere amaten duen representatzen duen. Horregatik zegoen Richard Stallman hor konferentzia, horretaz hitz egiten zuen? Bai, horretaz hitz egiten zuen, baina ez konkretuki iniziatiba ekimen honi buruz. Ba, hemen utziko dugu berrien atala, eskerrik asko Borja, gurekin egoteagatik. Zuri inigo. Eta orain egingo duguna da pausatxo musikal bat egin eta bueltan sarean zehar gehiago. Orain abesti bat entzungo duzue. Sarean zehareko zuzendaritza abizatzen du bere abestiak beti oso onak direla. Kexa bat baduzue gogoratu subjetiba dela eta gure webunean kontaktu erako erak dituzuela. Eskerrik asko.
Abesti hau gustatu alzaizu? Gure hautaketa musikala gustoko baduzu, Spotify zerbitzuan duzu eskuragarri. Sar zaitez sareanzear.eus/Spotify elbidean gure musikaz gozatzeko. Zerean zehar berruntas espian jarraitzen dugu eta agendaren atalara heldu gara. Eta bueno, gure agendan egia da gauza asko ez daukagula, konkretuki abenduan ez dugu ezer jarri, baina baitere beste gehi bat kontatu behar dugu, ekitaldi teknologikoak edo teknologiarekin erlazionatutak daudenak gertatzen ari direla. Adibidez, horrela gogoetan daukan bat komentatuko dizuet, izan dela asteburu honetan Open Espazioan Zorrozaurren dagoen leku horretan Bilbo Makers eta Gamikerseko kidek Bilboko maketa bat denbora Bilboko zaharreko guneko maketa bat inprimatu dutela irude inprimagailuak erabilita. Ez da horrela ekitaldi oso ikusgarria izan, bueno, ikusgarria bai, baina publizitate gehierik egia da ez dugula egin, baina bueno, gau zuri horretan egon diren ekitaldien barruan egon da, eta baita ere bere garrantzia izan du, baina teknologiaren munduan beti bezala data hauetan gaudenean guztiok gaude gabonetara begira, salmentetara begira, eta hori eta gero, ba, zesera begira, urtarrilan ja izango dena. Baina hori izango da urtarrilan kontatuko duguna. Baina urtarrila heltzen den arte, gu daukaguna aurrean izango da urrengo asteko saioan egingo duguna izango da pizkat bereziagoa, eta birpasu pizkat egingo dugu eta kontatuko dizuegu azkenean zer zen hori Tabakaleran egin genuena, baina kontatuko dizuegu. Hori izango da urrengo astean, sarean zehar 48an. Sarean zehar. Eta noin joldu da sarean zehar aste honetaz, urrengo astean berriz egongo gara zuen irratietan eta podcast jasotzaileetan teknologia berri buruz hitz egiteko. Gogoratu sarean zehar berri zentzu nahi baduzue, gure webgunea daukazuela, sareanzehar.eus, baita ere gurekin kontaktuan jarri nahi bazarete, info@sareanzehar.eus da gure elbide elektronikoa, Facebook, Twitter eta Telegram ere daukazue, sarean zehar gara guztietan, eta gure WhatsAppa 688-688-0089 da.
Berrikuspen teknikoan Mikel Carmona egonda, edukien zuzendaritzan Borja Arbosa, aurkezpenean ni Inigo Sendino naizela, eskerrak ere irratiaren produkzio taldeari eta teknikariei irratiaren bidez entzuten bazaudete, ez deskonektatu orain eduki gehiago datostelako. Eta esandako guztia esandakoan, bakarrik geratzen zait, urrengo aster arte agurtza, eskerrik asko sarean zearen tuteagatik, eta urrengo aster arte agur!